Bear Grylls nauk. Bretainia Handiko indar berezietan lan ekin diat. Everesta ametsetan igo diat. Artikoko ur izoztuak zeharkatu ditut nire yatean. Gaur Frantziako Alpeetan galduko naiz. Urtero ehundaka etortzen dira abentura bila eta urtero ehundaka galtzen dira. Edo are okerrago, hartzek biolatuak izaten dira. Benidormeko gau ero batean Alpetan galdurik amaitzen baduzu, lasai, nik erakutsiko dizut nola biziraun. Desafio extremoa! Alpe frantziarretan nago, bisita turistikoetako leku garaienetakoa duk. Jende asko etortzen duk eskiatzera, eskalatzera, abentura bila edo hartzak ehizatzera. Kauela puta, pilotuei esan ziote, gora ez igotzeko, bestela petxon ipurdi berria irekiko ziotela, o bestela kupeta berdin du ostika, hau oso goian zeok eta beldurtuta natxiok, bene-benetan, hotza itxi gaina. Abenturara behar beharrezkoarekin etorri naiz. Aizkora kana erdikoa moztu behar baldin badut, Real panpina eta kaltzontzilo garbiak. Bizirauten erakutsiko dizuet eta kamera taldea nirekin izango da abentura guztian zehar. Hontako kartzaizkit kaltzontziloak, aitaren, semiaren eta salameroaren izenian, amen! Wow! Neu nausi, jota hautsi! Ai badi ai, yeti! Me cago en... Ai, nola cojones biltzeko hain motxila puta hontan hau dena? Me cago en dio! Hostia! Amak ez zian erakutsi mendiria doblatzen! Behin Alpeta etorri zela prest egon behar dek, ba, yetiakin aurkitzeko, ez? Kondirak dio gazte batzuk etorri ziala botila honeta eta harrapatu zutela hemen yetia eta jata yetiak hartu ziren eskuakin aizkoa eta zat petxun ireki zion ipurdi berria eta zat beste bati hartu zion eta felpuzu egin zion etxean aurri jartzeko ongi etorri guzti. Gusto batuan. Egin beharreko guztia, ba, parakaidasa elurrez bete eta bizkarra lotzea duk, ez? Gero aurkitzen baldin banaiz yetiakin mendia nuala, ba, soka moztu eta hola korri azkar behingoek. Super Saiyan! Txikorrari motoria! Oraintxe! Barrena genizkit! Oraintxe, oraintxe bai, oraintxe egin dit pixerki. Epeltziak. Nonago yeti! Deskanso pixka bat hartzeko, ba, oraintxe elutan hemen etzanez, eta hau dena ikusita, ba, sartzen zait melankolia bat bihotzean, ba, ikaragarria, ez, hau Anboton ez dek ikusten. Hau ikaragarria, nik uste aurrian elurra, mendia, ba, paregabia. Berandu da, iluntzear da. Nekatuta nago eta gazta berotzen dit eguzkiak. Gainera kremailera ataskatuta ezin dut ipurdia ere arraskatu. Hau bai dela desafio extremoa. Puta de aro. A ber, Euskal Herria, hemen gea beste toma batian. Bakizu zein den arazo handiena elurretan zabiltzala? Kaka nun itea, tokila ondo harrapatzea, mokailua ondo landatzea, hori dek arazoa. Ba nik esango dizuet zein den sorpresa. Laku izozu batian mokoilua botatzea, hoi dek onen onena. Behin aurkitu dugula gure lakua, ba ez zeo besteik, ez? Arropa kendu, eta ondo ikusi, noa saltoen, oain ez izan gizajoak eta ezin salto ipurdiz eta txikitu hemen kadera, Bueno. Ontxe. Geronimo! Dios, me cago en... Me cago en... Oh, Dios, como karikaz, eh? Oh, eto, oh, hemen zetorrek 500 itx, ai, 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 oh, 5 egun pasa dira, eta azkenean soldatu ez. Menudo bus, oh, gustoa sentitzen aki. Y me cago en dio, nazkatu nak mendia eta ostia. Mendia gora jo, jetxi eta ez dut besterik ikusten, elurra aurrian eta atzian, leku guztietan. Jos, nazka ederra, poltsa beroa falta dit. Amon, eskatuko ziat etxea iristeakoan. Hoi izango ederra. Hanka tartean jarri eta epel.